Once upon a younger year, when all our shadows disappeared, the animals inside came out to play. Went face to face with the... Bueno, ikastolaz izan, matematikako txapelketetan parte hartzen oin dela eta urte nahiko. Lehenengo hasi ginen Euskadi Mailako Mate Olinpiadetan, hor egon ziren ikasleren baten batek lortu izan eban emaitza honak. Eta iaz Madlik txapelketan hartu duen parte, eduki duen neko exito, egia esan. Eta aurten matematikan udaberriko lehiaketan hartzen dugu parte. Zertan datza zientzia soka? Zientzia sokan aurkeztu aldira gazteek egindako proiektuak. Eta zer da hori? Klasean egindako ikerketa batzuk. Hasi algara lehenengo DBH-en hori lantzen eta gero bukatzen da bigarren batxilergoan. Ni neuen hirugarren DBH-en uste dut. Eta nire plastikako irakasleak bermatu eban lehiaketa bat UNESCOk sortu zaben lehiaketa bat argazki egintzara eta esan zuen gure dabena adala presentatu. Eta esan nuen, guztien eta asko argazki egintza eta punta honintzen. Eta laugarren DBH hasieran ja urten ziren entzaritunak, esan osten janirek plastikako irakasleak irabazi nabela eta lortu nabela viaje bat Estrasburgora, Europako Parlamentua ikusteko eta itzaletzera joeteko eta First Legolik antolatzaile ezberdinek antolatzen duten lehiaketa moduko bat da eta bertan erronka ezberdinak planteatzen dira eta helburua da lantzea batez be robotika, matematika, zientzia eta teknologia. Niretzako First Legolik lehiaketan parte hartzie oso esperientzia bat izan da, ez bakarrik robotarien inguruan, baizik eta esetzen ez eman jente asko esetzea da eurek lan egiten erakutsi ostelako. Lehiaketa honetan parte hartzea edo guk behintzat erabaki gendun parte hartzea oso garrantzitsua ikusten dugulako bertan lantzen diren baloreak. Alde batetik, talde lanean eta problemen ebazpenean trebatzeko gure ikasleak, robotikaren mundua ezagutzeko eta kontzeptu aldetik oso garrantzitsua izango litzateke. Eta beste alde batetik, talde lan batek eman aldituen hainbat baloreengatik.